Da gero, batelion trabajador eta egin ginen zen, Nora? Palezia partera. Zelan da? Badakizu zein batalloi izen zen, goguen dekozu? Batalloien numerue? Batalloi de trabajadores numerue goguen dekozu? Kompainia, 13 kompainia. 13 kompainia. Da, 13. Da, kompainia eskazero ginen gu. Da, kabailu korda bat esatu inozen lan be. Da, behien da goizen, zerbitarra bota eta bizkatan kaidatxuaz. Euen. Da, bete ingen june txagolioi, otzaita ban, zelan dana, herrizen, izena? Gainera, egun da partiz. Aguilar de Campo. Aguilar de Campo. Aguilar de Campo. Osea, Da, una izango zen, gainera. Erretik, kilometroa, bi eskatxoro, kilometroa eguzan, ez da zinora. Da ez da zinotik onduen egin zan. Ez da zinuen, oike txiulako ze, pabilo bat, nozen herri bat, postean, garbi euen. Da, uro goizena zan, bat zentimetri lehengu gero, lago bat izango zan, zentimetri ingurua bentsak, da, patatia, basuen da patatia egin eukien. Jera, punta gaino bete bena, patataz, sakuak. Azken nien, sakuak ine eskilera gein. Da, ale galea eta goiko puntara ino, dana bete baia. Da, nekauen diez. Egun batetik bezera, jena garroidea. Koio, zerra itxik emeko patata biluei. Da, atzera bete gero atzera. Patata askartzen zaten txurian, asko. Bai. Eta zema denpora egin zenun batallo de trabajadores eta Ez da, ez da, asko bezkeinu nahi. Gure garri zen, baina beniena, beste benen, maietza, no? Hora, maietza beto da esala. hasi zinen nien. Atzera, Maietzera arte orduan nire urte. soldau egin usak. Soldau. Atzera, lehenak baino lekura, gure kuarteloi, aixezat. Eskular da berregota. Erretik eskola izenekua. Eta gero, zenbat urte egin zenituen soldau? Baina zenbat egin. Soldata egin gero zero, ja. Palezia egin guzula, garriak hau izan, da gero han zertu ginen. Azken nien zeretik lizenzia ginen, Kalataiotik. Kalataiotik behot aldi zain ginen, irulekuten nago ginen. Leheneko, zeroga, nahazdunoka eukien almazen handi baten. Da gero, ez da zinuen. Ez da zinuen, beha ikeragarko aldi zain ginen. Ekarta bizan biok, burunezko teiok, tei asko gaia, neurri askotakoak. Da, aixega bakatu, danak eskuz, ipinia, tablo batzuk eta tablo inganiena, eta tarratz. Hori soldautzan, soldau barik bierginek izan zinen. Bierrien. Da, aixega, egin letxeria porlanaz, da letxeria brotxagina dana pinte hori egin duzen, da eurena zeetan ipini, meridetan, da gero pedilu getorte ziren, da ordu intzebilena gogorren ezera, teruel. Teruel ordu intzebilen zeri bizio nien, da zubizek eta putze bezen nien, bota teio, da bota gero, olak gero, zerak, da pasua rigrauen zeire eta bian. Atara beze, zerta egin usen, prepata egin usen. Gero kargaua eskuz, tatarra zeudun txarra izate ziren, eskina bizizero zera,
Komerziak egiten, bai.